Bai, bueno, hause da txoko bat. Gauza asko daude, baina tori truko bat, bai. Iepa, eta iepa, iepa, eta iepa. Zertarako hau, ba hobeto ikusteko. Lehenengo gauza topatuko duguna da foro bat. Eta orduan, foro horretan, mezuak idatzi ahal izango ditugu. Beste dozein foro bezala funtzionatzen du. Eta mezuak idazteaz gain, fitxategiak ere bidali ahal izango ditugu. Beste dozein forotan bezala, bai. Ziur eski inoiz ibilizarete fororen batean, ezta? Bueno, hemendik, eta hemen. Bai, hortxe dago, zuen mezua. Orduan, foroan, jasoko dituzue irakaslearen iragarpenak, eta konpartitu ahal izango dituzue, zuek nahi dituzuenak. Bai? Esan bezala, idatzi eta fitxategiak ere bidali ahal izango dituzue. Gainera, foroan botatako mezu guztien kopiak iritsiko zaizkizue posta elektronikora. Orduan, errex jakingo duzue, zerbait berria badagoen, ala ez. Bai? Bueltatuko gara ikastarora edo txokora. Hementxe dago mezua. Eta hementxe dituzue ikastaroko tresnak. Hau da, foro berbera, beste leku batetik sartuta. Bueltatuko gara txokora. Eta hau da, mintzagela. Bideo eta audiokonferentziak egiteko erabiliko dugun gela. Sartuko gara saioan. Orain lasai, esango digu, bai, mikrofonoa, hoxe da konpartitu nahi dut, baimendu behar dut. Bai. Eta orain kamera konektatuko dut. Baimendu berriro. Baimendu. Holaxe, hasi partekatzen. Eta indikan berriro baimendu. Eta hemen agertuko gara, momentu hortan, gela horretan gauden guztiak. Edo kamera piztuta daukagun guztiak. Badakagu txat idatzi bat. Hemendik mezu idatziak bidali ditzakegu eta momentuan ikusi. Besteek ere hau ikusten dute, denok ikusten dugu, txat bera. Eta gero, baditugu, nahi izan ezkero, ohar partekatuak eta hemen, denak idazten ari gara dokumentu berean. Bueno, gauza hauek ikusiko dituzu aurrerago, baina da modu bat, denak, paper berdinean idazten ariko bagina bezala, nolabait esateko. Ikusten da nahiko pilatua bezala dena. Orduan, bueno, guazen leku pixka bat egitera. Blup. Blup. Bai? Are gehiago, itxura nahi dudan bezala aldatu dezaket. Handitu dezaket hau, bai? Txikitu dezaket. Bueno, hau txikitu dezaket, bai? Ditu. Bai? Gela honetan, elkar ikusi eta komunikatzeaz gain, beste hainbat aukera ditugu, gainetik ikusiko ditugu, beste gabe. Erdiko hau adibidez, ez dirudi, baina hori arbela bada. Bai, gelan daukagun arbelaren moduko bat. Ikusten da? Orduan, hemengo tresnak erabilita, hainbat gauza inditzazket, azpimarratu kontuak. Idatzi. Eta besteek momentuan ikusiko dute egiten dugun guztia, bai? Errexea dezabatzea eta berriro hastea. Baina horretaz gain, erdiko arbel honetan, dokumentoak edo fitxategiak konpartitu ditzakegu. Goazen ditea proba. Ados, nik badu PDF bat ordenagailuan eta erakutsi nahi dizuet denei.
adibidez egin dudan lan bat. Ez dakit, bai? Orduan banoa, nire ordenagailura. Aukeratuko dut. Igo, esango diot. Bai? Eta hoxe da. Nik erakutsi nahi dizuedan dokumentua. Orduan, imaginatu, bai? Gero ikusi daiteke pantalla osoan, bai? Zabalero osoan, bai? Handitu daiteke, txikitu daiteke, bai? Orduan, aukera asko ditugu hor, informazioa partekatzeko adibidez. Gero, noski, hemengo adibidez azpimarratu ditzazke gauzak, bai? Interesgarria iruditzen zaidana. Orduan, oso praktiko izan daiteke gauzak azaltzeko edo konpartitzeko, bai? Besterik gabe. Bueltatuko gara. Bai? Defektuzko pantailara. Bai? Horretaz gain, bai? Kanpoko bideoak partekatu ditzakegu, adibidez, YouTubeko bideo bat erakutsi nahi dizuet, bai? Eta hemen txagertuko zaizuet. Orduan joan gaitezke komentatzen, ikusten dugun bitartean, bai? Horretaz gain, bai? Nire pantalla partekatu dezaket. Esan nahi da, ni ikusten ari naizena, edo nik daukadana pantailan erakutsiko dizuet beste guztiei. Horretarako, sartzeko naiz hemen. Bai? Hemen ditut, prest ditudan, orduan, bida. Eta, ja ikusten nahi zarete, ni ikusten ari naizena. Orduan, ni sartzen bat naiz hemen, bai? Zuek ikusiko duzue. Momentu honetan nahi zarete, bai? Ni egiten nahi naizena pantailan ikusten. Hori ere oso praktikoa da. Bai? Mintzagela honek aukera asko eta asko ditu. Eta hori dira gainetik egin ditzakegunak. Ez dala bakarrik bideokonferentziak egiteko leku bat, baizik eta iaia gela bat dela bere tresneria guztiarekin. Bertan, klase eman dezakegu nolabait esateko. Eman eta jaso, noski. Jarraitu dezagun ikusten, zer gehiago daukagun hemen, eta hementxe daude, edo hementxe dago, hobesateko ikastarako biltegia. Ikastarako biltegia, hauxe da, karpeta bat, eta karpeta multzo bat, eta bertan, irakasleak bilduko du, ikasturtean zehar, erabilitako, interesgarria, aplikagarria, iruditzen zaizkion, baliabideak. Dokumentuak, fitxategiak, artxiboak, entzungaiak, bideoak ez, bideoak asko pixatzen dute, orduan bideoak beste modu batetara bideratu beharko dira, baina bestelako nolabait esateko materialak jarriko dizkizu eskura, irakasleak, biltegi honetan. Horretarako karpeta batzuk esan bezala sortuko ditu, eta karpeta horretan zehaztuko du zer dagoen eta nola, eta gezitxoa agertzen bada, horrek esan nahi du bertan badagoela zerbait, orduan sakatu, eta hortxe daude. Eta bertakoa jetxi nahi baduzu, sartuko zara, klikatuko duzu eskubiko, xaguaren eskubiko botoiarekin, eta gorde lotura honela, eta deskargatuko duzu zure ordenagailuan. Eta kitxo, nahi adina dokumentu, nahi adina fitxategi, nahi adina baliabide, nahi adina karpeta, azpi karpeta, sortu daitezke, eta esan dakoa, ikastaro guztikoak hortxe eukiko dituzu, esan bezala, ikastaroko biltegian. Eta tresnekin bukatzeko, hementxe ditugu ikasleon karpetak. Ikasle bakoitzak edo erabiltzaile bakoitzak badugu karpeta bat. Eta karpeta horretan, momentu berean, 10 fitxategi baino gehiago ezin ditugu eduki. Beraz, ez da leku bat gordetzeko betirako, baizik eta fitxategiak gora eta bera ibiltzeko. Esan dagoa, momentu berean ezingo dira 10 dokumentu baino gehiago eduki. Hori bai, karpeta horretara igotzen dudan edozer, besteek ere ikusi dezakete. Hau da, nik ilo dudan fitxategia.
baino hauek dira Maialenek igo dituenak. Orduan, nik ez bakarrik ikusi, baizik eta jetxi ere egin ahal izango ditut. Bai? Adibidez, klikatuko dut softwaren eskubiko botoiarekin, eta esango dut, bueno, gorde, lotura honela, eta hementxe gorde ingo dut. Eta jazta, jetxi dut. Orduan, oso praktiko izan daiteke, dokumentu diferenteak, edo fitxategi diferenteak, konpartitu izateko erraz. Esan bezala, 10 fitxategi, baino ezin ditugu eduki, une berean karpeta horretan, Vale? Ez dela ikastaroko biltegia bezala hor pilatzen ditugula gauzak, ez. Hemen arin ibili behar dugu, bai? Ados? Eta hoxe da dena. Esan bezala, hauxe da txoko bat, eta espera dut azalpen hau baliagarria gertatu izana, ez da, behintzat lehenengo aldian sumatzeko alako aldea. Vale? Animo eta saltxeatu lasai.